Iraunkortasuna niretzako bizimodu bat da eta errespetuz bizitzeko modu bat, errespetua pertsonekiko eta gure bizitza ahalbidetzen duen planetarekiko. Niretzat iraunkortasuna da orain ekitea, ondorean, geroan pentsatuaz. Niretzako iraunkortasuna ezartzen ditugun jarrerak eta jokabideak errespetuan oinarrituta egote eta bai naturarekiko, beste pertsonaekiko zein gure buruarengan. Prozesu bat. Prozesu bat zertarako? Prozesu bat gauden egoera kritiko sozioekologikotik ateratzeko. Herman Daly ekonomilariak esaten duen moduan, mundua bete egin dugu, hau da, munduak ez du aguantatzen muga energetikoak eta muga klimatikoak ari gara heltzen. Sustengarritasunak esan nahi du, prozesu berri bat hasi behar dugula, nolabait munduan bizitza bermatu ahal izateko. Iparraldean, mendebaldean, daukagun bizitza eredu konsumitzailearekin eta produktibismoarekin gauzak ez doaz ondo, orduan sustengarritasuna da horreri freno ipintzea, batez ere lehenengo munduan gauzak beste modu baten egitea. Energia krisia, hau da, nolabait politika energetiko berriak abiatzea, eta beste aldetik aldaketa klimatikoa. Ezin dugu pentsatu hazkunde ekonomikoa eta hazkunde teknologikoa etengabean mantenduko dugula, hori ameskeri bada. Egokitu behar ditugu gure bizimoduak, batez ere lehenengo munduan, batez ere mendebaldean, eta antolatu behar dugu produkzioa eta konsumoa beste modu baten. Gure konsumo sistema aldatzea. Eta nire ustez erronka honi aurre egiteko hezkuntza izango litzateke protagonista. Hezkuntza eta informazioa uste dut direla mundua transformatzeko armak. Gobernua, munduko gobernu potentenak ados jartzea, norabide berdina dena jarraitzea eta benetan iraunkorrak dian politikak aplikatzea. Niretzako mundu mailan erronka nagusiak aztarna ekologikoa gutxitzea, kontsumo bideak aldatzea, emakume eta gizonen arteko erlazioen oinarria aldatzea eta benetan koerantzunkizunean eta berdintasunean oinarritzea eta herrialdeen arteko elkartrukeak bidezkoak izatea, giza eskubideetan oinarritutakoak. Bueno, pues el primero de ellos es el cambio climático y luego las desigualdades que hay. Mundu mailan nire ustez sustengarritasunaren alde gehien burrukatu duen taldea edo erakundea edo elkartea da nire ustez Via Campesina. Hor biltzen dira mundu mailako nekazariak. Oso argi daukate lur planeta zaindu behar dela, aldaketa klimatikoari nolabait aurre egin behar zaiola, eta nolabait hori konsumo eredu desberdinekin eta eurek esaten duten bezala elikagai suberanotasunarekin lortu behar dela, ez? Nire ustez, Euskaldunok kontzientzi soziala eta ingurumen aldetik nahiko interesgarria daukagu, baina erronka asko daude dagoeneko aurre egiteko, ez? Eta hoien barne, adibidez, energia kontua gaude kezkatzen gaitu, baina oraindik gauza asko egin behar dira, hondakinen kudeaketa oso garrantzitsua da ere. Cabe destacar, entre muchísimas iniciativas que están dando lugar en Euskadi, a nivel local, es decir, para fomentar la transición a nivel local, como es el caso del proceso de transición agroecológica de Orduña. También es destacable del proyecto Usurbil 0.0 de prevención y gestión de residuos, donde han sido capaces de hacer una recogida selectiva de más del 80% de sus residuos. También procesos de transición energética como en Aspárrena, o otros proyectos de regeneración urbana que nos brindan nuevos servicios ecosistémicos que habíamos perdido, ¿no? Caso, por ejemplo, del Anillo Verde en Vitoria-Gasteiz. Es destacable también las iniciativas que se dan desde la sociedad civil. Como ejemplo de ello creo que es interesante la iniciativa de la cooperativa Vasco-Navarra Goyener, ¿no? Donde comercializa entre sus socios y socias energía renovable, o otras iniciativas como es la iniciativa del REAS, la Red de Economía Alternativa y Solidaria, que pretende hacer frente un poco a esa deshumanización de la economía, ¿no? Con iniciativas de comercio justo, banca ética, etc. Es decir, se están dando cambios. Euskaldunak nik uste dut ez gala eredugarri zentzu horretan, adibidez zaborrakin daukagun
gaixakin, oso gaizki kudeatuta dagoela uste dut. Gizarte zentzu hori gehiago edukitzea. Hainbat aukera daude, bai eguneroko lanean harremanetarako eremuak sortzea, eta baita ere gure ekintzak, gure hondakinak, guk kontsumitzen ditugun energiak kontuan hartzea ere, eta kontziente izatea ari gehala errekurtso horiek erabiltzen, eta era jasangarri edo iraunkorra erabili behar dugulako. Jatetzeetan eta kafetegietan ematen diren produktuak, hurbileko produktuak izatea. Zehazki Leioako kampus honetan uste dut iraunkortasunari begira erronkari nagusiena edo mugikortasuna da, badakigu denok, eta badaude ekimenak eginda, eta hausnartu egiten da, baina behar bada hausnartzen jarraitu behar dugu honen inguruan. Gero bebai garrantzitsua iruditzen jat, unibertsitatean dauzen langileen soldatak duinak izatea, azpikontratak badauz zaintzea zelakoak diren azpikontrata horiek, eta azkenik gradu zein master guztietan iraunkortasunaren ingurukoko hezkuntza emotea eta genero ikuspegia bebai barneratzea. Beste alde batetik maila akademikoan edo behar bada klase barruen, nik uste dut iraunkortasuna lantzen den gairen bat edo arloren bat optatiboa bada ere beharrezko izango litzatekela, eta nire ustez nazio batuek garapen iraunkorren helburuekin batera eskaintzen diguten marko globala edo ekintzako marko hori erraminta izan daiteke eta aukera izan daiteke ere hau lantzen hasteko klaseetan eta gradu guztietan. Azken finean iraunkortasuna badakigu transversala dela eta unibertsitatean lantzen diren gai guztietara aplikatu daitekela. Debe haber una coherencia entre lo que decimos dentro del aula y lo que hacemos fuera de ella. Es decir, coherencia entre sostenibilización curricular y esas actividades de fomento de la sostenibilización de la vida universitaria y de la gestión. En este sentido, creo que es relevante la iniciativa que se está desarrollando, impulsada por la Dirección de Sostenibilidad, que es el programa Campus Visia Lab, donde hay diferentes propuestas ya en marcha, con diferentes retos bien definidos en el ámbito de la transición energética, la economía circular, que pretenden hacer de la UPV un espacio más sostenible y sobre todo promover una comunidad universitaria que sea transformadora e innovadora en materia de sostenibilidad. El proyecto del huerto ecológico del campus de Álava, donde venimos trabajando diferentes docentes, alumnado y PAS de forma conjunta durante los últimos años, ha focalizado sus esfuerzos en crear un espacio que sea transdisciplinar, es decir, que rompa un poco esas barreras entre las disciplinas y que sea un punto de unión y de comunicación entre estas diferentes disciplinas, y además en crear un espacio innovador de enseñanza-aprendizaje que nos permita también trabajar en la educación para la sostenibilidad en las diferentes disciplinas y titulaciones dentro del campus de Álava. Gure campus hontan, Leioako campus erraldoi honetan, daukagun erronka nagusia dela energiaren konsumo gutxitzea, energia hobeto ezagutzea eta kontrolatzea zergaitik gastatzen duguna hainbeste. Gauza asko egin daiteke energia aurrezteko eta energia ere bai produzitzeko. Energia berriztagarriak esan dut, eguzki energia hartu beharko genduke. Nahi gustatzen zaiten bat da estalki berdeena. Uste dut dauzkala inguru giro mailan onura asko, baina baita ere pertsonentzako onura ugari dauzka. Kafe makinetako plastikozko basuak kenduko bagenitu eta behartuko bagenu nolabait denok bere katilua edo bere garantzia eramatea, horrek denbora gutxian aldaketa izugarri handia egin ahalko lukeen. Hori, tontakeri bat dirudi azkenean ez, baina ekintza txiki baten bidez emaitza handi bat lortu dezakegu. Al ser universidad creo que lo más importante es formar y concienciar.